Irudi digitalak nagusiki bi eratara lor daitezke. Irudi analogikoak digital bihurtuz, eskaner baten laguntzarekin, edo argazki kamera digital bat erabiliz. Edo zein argazki digital ordenagailura deskargatu ondoren, bi eratara eraman dezakegu pantailara. Dela, irudia dagoen dagoenean inolako ukiturik egin gabe, edo, nahi zanezkero, argazkiak lantzeko programa baten laguntzarekin, jatorrizko irudia aukituz, beste itxura bateko irudi bat erakusteko. Jatorrizko irudia landu ondoren, imprimatu egin dezakegu. Pantailan erakutsi edo posta elektronikoz lagunei bidali. Kapitulu honetan, lan horiek egiteko behar den tresneriaz mintzatuko gara, irudiak jasotzeko, ordenagailura deskargatzeko lantzeko eta erreproduzitzeko behar den tresneriaz alegia